lehenengo aldian, giten zuen orkestak sarrera gogoratzen zeate? Eta gero sartzen gara deno kanpaia jaietan. Baina gero, kanta bat entzuta, jazuek bian kantatzen dute, gogoratu. Kanpaia jaietan behin bakarrik, baina beste zatitxo guztik bi aldiz lanak. Bale? Nila onduko izan, nik esango dut letra, bale? Aurrena entzun orkesta. Re? Thank you.
Yeah.